Kaixo, ongi etorri 7. praktika honetara. Praktika honetan, Node-REDetik Thingsboardera datuak bidaltzen ikasiko du. Goazen ba. Praktika hau egiteko, Node-REDen 4 datu random sortuko ditu. 20 gradutatik 30 gradutara arteko temperatura balio aldakor zikliko bat, 35 eta 185 arteko ezetasun balio random bat, latitute eta longitute kokapen balio finko batzuk, eta 3 izeneko lista batetik random eran aukeratutako izen bat. 4 datu hauek Node-REDen sortu eta Thingsboardera bidaliko ditugu. Gure arkitektura informatikoa urrengoa izango da. Lokalean Node-REDen goian ikusiriko 4 datu hauek sortu eta Thingsboardeko lainora publikatuko ditugu. Ondoren, behin Thingsboarden dauzkagunean, konexioa daukagun edozein tokitatik ikusi ahal izango ditugu datuak. Thingsboard demo lainoan dagoen software irekiko IoT plataforma bat dauka. Bertan, Apache Cassandra datu basean, time series itxurako datuak gorde daitezke era oso egoki batean. Ondoren, datu hauek biztaratzeko dashboard politak egin eta munduko edozein tokitatik kontsulta daitezke. Momentuko datuak, naiz datu historiko guztiak. Kontuan eduki behar dugu Thingsboard plataformara datuak bidaltzeko garaian, urrengo JSON formatua errespetatu behar dela. Kortxeteak iriki, lehenengo key edo giltza stringa, 2 puntu eta balioa. Adibidez, temperatura balio bat Thingsboarden publikatu nahi badugu, datuaren izena key temperatura deituko diogu, 2 puntu eta datuaren balioa 20,2. Thingsboardera datuak Node-REDetik bidaltzeko garaian MQTT out nodoa erabiliko dugu. Beraz, Thingsboardeko lainora MQTT protokolo bitartez bidaliko ditugu datuak. Beti ere, Thingsboarden kontuan izan, datuak MQTTez bidaltzen ditugunean, edozein datu delarik ere, topik honetara bidali behar direla. V1, devices, me, telemetry. Beti topik berdinera. Berdindu ze datu bidaltzen egian. Eta Thingsboardeko brokerraren helbidea demo.thingsboard.io izango da. 883 portuan. Beak aurretik beteak ekartzen dituen bezala. Datuak, kasu honetan temperatura, Thingsboardera bidali nahi badugu, Thingsboarden gailu bat sortu behar ditugu. Datu horiek jasoko dituen gailua sortu behar dugu. Eta gailu horren izena device izango da. MQTT nodarekin datuak device betetara bidaltzean, topikean beti urrengo helbidea jarriko dugu. V1, devices, me, telemetry. Eta ondoren, ze deviceetara bidaldu behar dugun. Jakiteko, security atalean, Thingsboarden sortu dugun devicearen access tokena
pegatuko dugu. Horrela, gure temperatura dagokion device-era datuak bidaltzen jarriko dugu. ThingsBoarren devices atalean sortu berri dugun device-eko access token hartu eta Node-RED-eko security atalean itxatxi. Ados? Hau guztia egiteko Node-RED-en lehenbizi Node-RED contrib calc eraiketa matematiko batzuk egiteko nodoa, random generator nodoa, zenbaki eta izen aleatoriak sortzeko nodoak, eta contrib LFO funtzio matematikoak sortzeko nodoak instalatu beharko ditu. Hau dana eginda, lehenengo temperatura random bat sortuko dugu, 20-tik 30 graduetara doan temperatura, kasu honetan uin bat, zerra uin bat, eta behin temperatura value, key value formatura pasa ondoren, ThingsBoarrera bidaliko dugu datua. Ezetasun balio aldakor bat ere sortuko dugu, randoma 35 gradutik 85 gradutara. Eta ThingsBoarrerako modelatu ondoren, key eta value bezala ThingsBoarrera bidaliko dugu. Latitude eta longitude bi datu finko, estatiko ere sortuko ditugu. Kasu hontan, sortu ditugu momentua modelatu ditugu ThingsBoarrera bidaltzeko bezala, kia latitude eta value 7.00 eta kia longitude eta value 11.72. Eta azkenik, 3 ikasleen artean, Ziortza, Irkutz eta Lore, izen random bat aukeratuko du, en nodoa, eta ThingsBoarrerako modelatu ondoren, izena, ThingsBoarrera bidaliko duen, lerroa osatuko du. Honena, temperatura, ezetasuna, latitude, longitudeak eta ikaslearen izena ThingsBoarren publikatzen jardungo du. Ados? Behin ThingsBoarren dauzkagunean, gure devicean, latest telemetry haren argazkia jarri beharko dugu praktikan. Honekin, ThingsBoarren datu hauek jaso ditugula, noiz jaso ditugun azkenengo datuak, eta datuen jasotze prozesua ikusiko dugu. Ados? Azkenik, flowa entregatu. Goazen prozesu hau Node-RED-en egitera. Lehenengo, 20-tik 30 gradutarako temperatura sortuko du. Temperatura hori sortzeko LFO nodo hartu eta zerra invertitua aukeratuko dugu. 0.05 hertzio eta 1000 milisegundutan. Alegia, segundu bateko sampling rate izango du, segundu bakoitzeko datu bat sortuko du berak, eta 0.05 hertziotako maiztasuna. Hau bat, zate 0.0 post, hau 20 segundutako uin luzera izango litzateke. Beraz, uinak gora eta bera eta berriz ere hasierako puntura itzultzen 20 segundu pasako ditu. Eta segundu bakoitzeko datu bat sortuko digu. Ados? Uin hau bat eta minus baten artean sortuko den zerra itxurako uin bat izango da. 20 segundutan zikloa amaituko duena. Calculator edo calc hemen behar du nun baita, calculator nodaren bitartez
batetik minus batetarako balioak dituen zerra funtzio hau 10-gatik bidertuko dugu. Beraz, 10-etik minus 10-erako balioak izango ditu zerrak. Ondoren, balio negatiboak, hau egiteko, sarrerako inputa payload eta irterako outputa payload izan, multiply eta 10. Ondoren, koma ondoren bidesimal izateko eskatuko diot. Honek, goazen ikustera. Bai, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, minus 1, ikuste du, 6 itxurako zerra sortzen digun. Ondoren, zenbaki negatiboak kendu ingo dizkiogu. Absolute funtzioarekin. Sarreran payloada, irteran payloada, absolute value eta bi desimal. Honekin, 10-etik 0-ra eta berriz ere 0-tik 10-era joatea lortuko dugu. Bai, behatzi, sortzi, horrela 0 arte eta berriz 0-tik 10-era. Eta ondoren, 20 balio finkoa gehituko dio, eta horrekin, 20-tik 30-erako balioak biztaratuko dizkigu. 29, 28, 27, horrela 20 arte. Eta ondoren berriz 30 arte. Ados? Ondoren, eta garrantzitsuena, thingsboarrera bidaltzeko, key value formatura pasako dugu. Honekin egiten duguna da, sarreran sartzen zaion balioa, MSG payloada, temperatura izena duen aldagai batean gorde, lehenengo, temperatura. Eta ondoren, irteran doan mezuan, itxura hontako formatu emango diogu. Hasieran, temperatura kia jarriko digogu, hau string edo hitz simple bada, temperatura, 2 puntu, eta hemen dagoen temperaturaren balioa. Ados? Beraz, datorren mesua temperatura datuan gorde, eta irterako mesua binomio bat izango da. Kia temperatura izango du, eta 2 puntu temperatura hortan zetorren balioa. Oazen badibidea ikustea. Kasu hontan, oain ikustezu eta tosten balioak lehen bezala 29, 28, 27, baina aurretik temperatura izenako kia daukate balio guztiak. Beraz, hauek thingsboarren temperatura izenean publikatuko dira, bere behar duen balioarekin. Ados, kia hau jartzea ezinbestekoa da thingsboarren gauzak ondo publikatzeko. Ezetasuna, 35-etik 85 gradu arteko bezetasun random bat, kasu honetan random generator nodoekin lortuko du. Hemen number generator badakau, zenbaki random bat osatzen duena, eta ezetasunaren kasuan 35-etik maksimoa 56 jarri dut. Baina nodo honek ez du ondo egiten, 85 arte ditu. Beraz, maksimoak ez ditu oso ondo errespetatzen. Nodo honek errore badauka. Baina, bueno, kasu honetan ni 56 gatsi dut eta maksimoa 85 arte ditotzea. Minimoak oso ondo errespetatzen ditu. Ondoren, ikus dezagun, lehen bezala, hemen, segunduro injektatuko deu mezu bat, eta horrek nodo hau segunduro aktibatzea ekarriko du. Hori egiteko, time stampean edo zer gauza jarri, izena segundu bat, eta intervaloan 4 segunduro datua sartzeko esango diogu. Ozen hau, segundu batetara jaistea, oain. Eta ikusiko du, segunduro balore desberdin bat sortze zaigula. Kasu honetan ez da eskorakora, ez berakora, randoma da. Vale? Baina balore utza. Hau berriz ere, goazen modelatzea,
mezu hori ezetasuna izenako aldagai batean gorde, eta gero irterako payloada, irterako mezua, modelatu, ezetasuna kia jarri aurretik datuari, eta ondoren zenbakia. Ezetasunaren balioa. Hemen daukagun aldagai hori. Ados, eta hori irteran bidali. Hau, iztaratzen badugu, hau dago, ezetasuna 57, ondoren 50, ondoren 76, ados. Datu hori ziklikoak izan daitezen, hemen segundu batetako injekta jarri dugu, eta hemen start bidali behar diogu uina martxan jartzeko. Ados? Zergaitik start hau uinaren funtziotara etortzen magara, ba hemen, sending a number as MSG payload will change the frequency of the LFO. Sending the string stop as will stop the output. Eta sending start will start the waveform. Okay? Hemen start bat hasi ezkeo, bi aldi ezkeo, ez du berezik hor jartzen, baina GitHubean jartza izue. Koazen bat jarraitzea. Ondoren, latitude eta longitude datuak txertatuko ditu. Latitude datuak, zuzenean ThemeSpark hartuko duen bezala txertatuko dugu. Lehenengo latitude hitza ki bezala jarri, hau, bai, latitude hitza ki bezala jarri, eta latitudearen balioa. Eta berdina longitudekin. Eta berdina longitudekin. Balio hauek nondik ateako ditugu? Google Mapsen sartu, munduko nahi zuen tokitara jun, imaginatu, ez dakit, Getaria zoaztela. Getaria nortxe, politena jatetxean inguruan, gaztetape. Eskubiko botoia iman ezkeo, hemen da eskazue latitudea, 43,30, eta longitudea, -2,2. Ados? Latitudea, 43,30, eta -2,2. Da. Ados? Hemen biztan etxeskit aldatu, baina hauek biztan ere aldatu daitezke. Goikoa labela batik solikan izango litzake. Ados? Hauek payloadean biztaratu ezkeo, hemen dazkau. Kasu hontan, 21 segunduro bialdu. Hauek ez dira segunduro bialtzeko datuak, finkoa diata. Eta azkenik, izen random bat sortuko duen nodoa sartuko du. List izena duen nodo hartu, eta list honek, berak esaten digu, itxura hontan bidalitako datu baten, data, apple, banana, orange, itxura hontan bidalitako datu baten, 3 izen horietatik bat aukeratuko digu, beti. Beraz, itxura hontan sortu diot. Apple eta bananak sartu berrian, data, ziortza, irkutz eta lore. Eta honek, hemendik honea, datu hori bidaltze ingun bakoitzean, honek izen bat aukeratuko digu. Vale? Bazen probatzea. Ziortza, irkutz, ziortza, irkutz, lore, randona. Eta azkenik, ThemeSpark formatuan jarri ezkeo, MSG payload, izena, kasu hontan, ikaslea ziortza. Hemen, ikusi deu, irterako payloadean, ikaslea, ki bezala, eta aurretik mezuan iritsitako izena, datu bezala.
Ados? Danak probatzen bali maitugu. Ikusi berko ginuke datu guztiak era egokian ikaslea, latitude, longitude, zetasuna, temperaturak, bakoitza bere kiarekin ondo debujeatzen nahi zaizkigula. Ados? Beraz, koazena borratza. Esperimentutziko dugu, baina oain MQTT nodo bat esartu behar vale? MQTT auto. Thingsboarrea MQTT bitartez bialtzeko. Ondo modelatze baituko datuak bialtzeko prozesu hau oso erresa da. Vale? Hemen MQTT. Add new MQTT broker egiten dugu momentuan MQTT brokera definituko dugu, baina lehenengo gazen topika idaztera. Ze topiketara bialiko dugu gure datu sorta. Topik honetara. Beraz, kopiatu eta pegatu. Topik horretara bialiko ditugu. Ados? Eta oain brokera demothingsboard.io brokerra izangoa eta security atalean, eta hau da garrantzitsuena, gure Thingsboardeko access tokena jarri beharko du. Beraz, koazen Thingsboard demora https demothingsboard.io/login. Estek hau txertatuta dago dokumentu. Hemen, Thingsboarden, Googleekin gure burua logeatuko dugu. Kaso honetan, Aitor Azpiroz. Vale? Zuei emailea bialduko izue emailtxo bat, aktibatu Thingsboard eta hone eritxiko zate. Vale? Hemen egin behar dezuen gauza bakarra, edo gauzarik garrantzituena, datua jasotzeko device bat sortzea izango da. Beraz, etorri devices atalera, no devices found, eta sortu device bat, add device, add new device. Eta kasu honetan, nire datuak jasotzeko device-a nire izenak jarriko. Aitor Azpiroz. 16 device profile default, defektuzkoa. Eta add. Honek sortuko iguna izangoa datuak jasoko itun device edo elementu bat. Ados? Device ontara sartu eskero, copy access token, eta noderrea etorrizkeo, security atalean, username tokian, access token hori itxatxi. Ados? demothingsboard.io eta deploy. Connected. Konektatu zaigu. Beraz, datu hau edanak, Thingsboardra bidaltzen denko. Thingsboardra gatoz, eta hemen, device sortu dugun devicearen toki berdinean, latest telemetriak behituko ditugu. Tara? Telemetriak iristen nahi dira. Zetasuna iritsi da, ikasle iritsi da, latitude, longitude iritsi da, eta temperatura ere bai. Hauek dira, bialdu ditugun bost datuak, eta ikuste dugu, iristen nahi diala. Segunduro, bai, hemen bai, segunduro, honen argazkitxo bat atera, eta bukatu dugu. Gaurkoz.